家不都有房。Euskaldunok bista zorrotza behar dugu gero. Gogoan duzue Iruñeko euskaldunon arteko esaldi ironiko hura. Urteetan UPNren udalgo gobernuak euskara gure hiritik ezabatzeko hartutako erabakiari egiten zion erreferentzia. Azken egunotan, udal honetan gertatutakoek flash bat moduko batean sartu gaituzte. 1987an onartu zen lehen bizikoz euskararen Iruñeko lehenengo ordenantza. PSNren baiezko botuekin gainera. Orain 21 urte eta gero, herri eragileekin elkarlanean gaurkotu eta garai berriei egokitutako euskararen ordenantza atzera botako duela iragarri du Navarra Suma koalizioak. 1987ra baino atzerago. Infinitura eta harago eramanei gaituzela dirudi. Lehen euskara zen gaitza, orain elebitasuna bera. Jakina da gutxiengoan ari direla, PSNren akullua behar dutela, eta horrexegatik aipatu dutela 1987ko ordenantza. Baina hori baino, UPNek urtez urte kimatu zuen ordenantza eta garai haietako egiteko moduetara eraman nahi gaituztela bistakoa da. Navarra Sumak ez du parte hartzen erreglamendua onartu. Lau hitz euskaraz daudelako: hirigunea, auzogunea, elkargunea eta behatokia. Alegia, balirudite euskara arazo dela parte hartze herritarren aurrera egiteko ere. Berriz ere euskara aitzakia gatazka eragiteko. Lehen bezala orain, geure gozotasun, irudimen eta kemen guztia beharko dugu. Iruñan euskaraz bizitzeko, bihotza, burua, eskuak, sentitu, pentsatu, ekin. Hau txatutu.